Grabatzen. Orduak etenik gabe badoaz. Interpretazioa zabala izalik, ez? Gauza bieri nahi bada. Bizirik gaude gu, bizirik gaude egoeraren aurrian, ez? Benetan da, nahi dugu isladatu gainera portada ikusten da garbi bizirik gaudela, botere politiko eta ekonomikoen aurrean bizirik gaudela eta mantendu behar gara bizirik, ez? Etxe gugelako hormazarretan, bertako irudien oroimenetan, zenbat kontakizun eta histori, eskertu nahi nizkizuke da zuri. Nik zure baitan lokatu nahi du. Alde batetik oso zaila niri sortzaile bezala egite zait danak estilo berdinekuak egitea eta gauza desberdinak eskentzia, eta errezagoa egite zait mota desberdinetako kantak eginda gauza desberdinak eskentzia, ez? Baina benetan alegertetzen da benetan estilo askotako musika gustatzen zaigulako, niri bintzate musika netzat ez da bakarri metala, bai musika mundua sartu ninduan musika, baina benetan musika estiloetatik at dago, ez? Galdu bai gehiago dugu jaso, nik zure baitan lokatu nahi dut, ibai honetan itxasoratu, nik zure baitan lokatu nahi dut, ibai honetan itxasoratu. Gogo askorekin, diska berri bat ateratzen duzunean, ez dakit fase desberdina da, ez? Lehenengo sorkuntzako mailan, normalean gogoten gara lasaitxu eta etorretortzen da, ez dakit, igual urduri, riff askokin buruari bueltaka, gero igual ja fase hori pasatzen da, estudioan ibiltzen gara soinuaren bildurrakin, ez dakit zenbat, abesti berdinakin zenbat bertsio ateratzen, haie konparatzen, ez dakit, eta oin gauz momentuan, zuzenean jotzeko arenak, ez? Eta nik usten dut, hau dela apur bat, aurretik indozun lan guztiaren, ez dakit arrazoia da, baina hemen bukatzen, ez dakit bukatu da, baina hau da helburua, honetara heltzen gara aurreko dana egin da. Serio, soy Igor. Eso.